Bestaldetik Arabara Salto dagoeneko aipatu bezala espetxeatzea agindua jaso dute Galder Barbadok eta Aitor Zelaiak. Alde batetik zabaldu nahi dugu prozesu judiziala guztiz ankerra eta injustoa izan dela eta izaten ari dela. Eta bestetik azpimarratu nahi dugu Euskal Herriak baduela beharra eta baduela nahia injustizia hauei eta egoera hauei aurre egiteko. Euskal jendartearen gehiengoak aldarrikatzen duen bezala, kartzelak hustutzeko eta Euskal Herria eraikitzeko garaia da, ez kartzelak betetzekoa. Eta Araban garela esan dugu atzeratu egin da Tubacexeko gaztea auzipetuen epaiketa bi ertzain ez direlako bertaratu. Sortzen direla guri babesa emateko eta gobernuak edo egiten duena da beraiei atxikitu egindako gertaeren organizazioa eta da laguntza hori edo babes hori anulatzeko edo horretan saiatzeko. Aldiz, lan gatazkak tarteka aipatuta irailaren batean, Mekaner enpresako zuzendaritzak enpresa batzordari jakinarazi zion enplegu erregulazioko espediente bat hasteko eta lantegia ixteko asmoa zuela, eta beraz enpresako 154 langile eta garbik eta azpikontratako 4 langile kalean utziko dituela. Irati Jarzak azalduko digu zertan den auzia. Ostiralean egin zuten agerraldia Mekanerreko langileek Urdulizko enpresako sarreran 1961etik enpresa tropelgintzan aritzen da eta orain honen itxierarekin 158 langile kaleratuko dira. Hori salatzeko egin dute agerraldia eta Bizkaiko Foru Aldundiari eta Lakuareko gobernuari eskatu diete irtenbide bat bila dezaten. ESK, LAB, ELA eta Komisiones Obreraseko sindikatuen ordezkariek azaldu dutenez, enpresak baditu irabaziak, baina zuzendaritzarentzako ordea ez dira nahikoak. Horregatik langileek salatu dute Europan dituzten enpresak itxi nahi dituztela eta Txinara eramango dituztela enpresak fabrikatzen jarraitzeko. Hori dela eta langileek eskatu diete gobernuari eta Bizkaiko Foru Aldundiari inplikatu daitezen. Mekaner, ez itxi! Mekaner, ez itxi! Mekaner, ez itxi! Mekaner, ez itxi! Pasaden iraila batean, enpresak langile guztiei jakinarazi zion ere bat ezartzeko nahia. Lantokia ixteko helburuarekin. Honekin, 158 pertsona lanik gabe utziz. Erabaki hau Mekaner barnekoa den Stellantis multinazionalean hartu da. Exigetzen diogu Stellantiseri atzera egitea bera erabakian eta enpresa batzordearekin
premiazko bilera bat egitea alternatiba bilatzeko egoera honi. Era berean, Eusko Jaurlaritzari eta Bizkaiko Foru Aldundiari ardua hartzea eskatzen diegu, eta Urdulizeko mekanerren jarraitasuna eta 158 lanpostuen mantentzea bermatuko duen konponbide konprometitzeko deia egiten diegu. Euskal instituzioek ezin dute lantegien ixten etegabea, ezta deslokalizazioa eta enpleguen txikitzea onartu. Bitartean, mekanerreko langileak ez gara geldirik egongo. Guk badakigu gure enpresa bideragarria dela eta etorkizuna duela. Horregaitik antolatuko gara eta borroka egingo dugu. Horrez gain, LALAB Komisiones Obreras, SATSE, Steilas eta SK sindikatuek iragarri dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sektore publikoan greba egingo dutela, urriaren 25ean eta abenduaren 19ean uste duten zerbitzu publikoek okerrera egin dutela azken urteotan eta horrek ezinbestean eragin zuzena izan duela herritarrei eskainitako arretan deiartza. Bai, ala da, bi greba egun deitu dituzte sindikatuek, 150.000 langile daude deituta grebara. Azken hamarkadetan esan dute egoera okerrera joan dela sektore publikoan, eta egindako negoziazio saiakeren aurrean erakunde publikoak izan duten jarrera dela, eta ez zaie grebara deitzea beste aukerarik geratu. Greba deialdiaz gain, bestelako mobilizazioak eta ekitaldiak ere izango dira. LALAB Komisiones Obreras, SATSE eta SK sindikatuek 85% ordezkaritza dute Euskal Autonomia Erkidegoan eta negoziazio mailetan soldata, enplegua, lan osasuna eta euskara jarriko dituzte erdigunean. Sindikatuek langile publikoei urriaren 25ean eta abenduaren 19ean greba deialdiekin bat egiteko deia egiten diete. Baita deitutako mobilizazioetan eta ekitaldietan parte hartzekoa ere. Bi greba egun deitzen dugu sektore publiko osoan. Guztira 150.000 langile publiko daude grebara deituta. Hemen gaude sindikatu guztiak salatu nahi dugu zerbitzu publikoak nabarmen egin dutela okerrera. Eta lan baldintzak ere okertzen ari direla etengabe. Bestaldetik, Enek ardien sektoreko esne enpresak salatuko dituela iragarri du sindikatuaren arabera elikagaien katearen legea behin eta berriz urratzen dute enpresek. Ardi esnearen litroaren kosta prezioa, baino 30 zentimo merkeago saltzen baitute esnea gutxienez Udane Arbeo. Ardi esnearen sektorean arrakala bat antzeman da. Elikagai katearen legeak ezartzen du sektoreko kontratuek produzio kostuak estali behar dituztela beti. Premisa hori gora beheraen sindikatua jakindu kostun azpitik ordaintzen dela egiaztatzen duten kontratuak badaudela eta beraz dagokion salaketa aurkeztuko duela elikagaien informazio eta kontrolerako agentzian. Biltzen den ardi esnea kostu prezioz goitik ordaindu behar dela gutxinez, minimoa bintzatoi beharko lukela, eta ez dela betetzen. Esnetarako ardien kanpaina azaroan hasiko da Gipuzkoan, eta gero Euskal Herrira zabalduko da. Hasiera batean 2 hilabete lehenago garai honetan hartzainek eskaintzak jasotzen eta kontratuak sinatzen hasi behar dute. Legeak ezartzen du 2 hilabete lehenago sinatu behar direla eta ekoizpen kostuak estali behar direla gutxienez. Hala ere, Enek adierazi du hartzen batzuek kontratu idatzirik gabe saldu izan dutela eta enpresa gehienek ez dutela kostu prezio estaliko lukeen preziorik ordaintzen. Eusko Jaurlaritzaren behatoki plataformaren arabera ardi esnea ekoizteko kostua €63 da litroko eta ekoizlari ordaindu zaion prezioa berriz €20 zentimotik €30 zentimo bitartekoa izan da litroko. Enek datuak biltzen jarraituko du bidegabekeriaren bat egonez gero salaketak egiteko. Izan ere Euskal Herrian sektoreko enpresa handiak prezioak adosten ari diren susmoa dute, batzuek ordaintzen dutena eta besteek ordaintzen dutenaren arteko aldeak txikiak baitira. Susmo handi dauzku, legez kontrako praktika batzuk ere hor ematen aidiela eta jarraituko deu maila hortan informazioa biltzen eta tokatzen dien urratsak ematen ez dalako posible gertatzen ari dana ardi esnen sektoreakin. Ene sindikatuak indarren dauden lege beteko direla bermatu behar duten erakundako hartarazi nahi ditu.
Izan ere esnearen prezio horiekin eta ekoizpen kostuen igoerarekin jarraituz gero, sindikatuak nabarmendu du galtzeko zorian egon daiteken sektora bilaka daitekela artzaintza. Ordea aipatu dugu lehenxeago ere ikasturteko ildo nagusien berri emanduko izo honetan lab sindikatuak Iruñean, Erne. Hasi berria den legegintzaldian labek lehentasunak paratu ditu mahai gainean. Zar egoitzetako Nafarroako lehen lan hitzarmena lortzea, Osasunbideko zen Miguel Serbet Navarra-Mio Medeko langileek lorturiko akordioak betetzea eta 1.080 euroko gutxieneko pentsioa ezartzea. Hori esek izanen dira laben lehentasunak ikasturte politiko berrian. Bizitzaren garestitzea, enplegua, zerbitzu publikoen egoera eta etxe bizitza direlako Nafarroako herritarren kezka nagusiak. Gure ustez, laben ustez, kezka eta behar horiei begirako neurriak albideratu behar dituela aldaketa sozialak. Hau da, politika publikoetan aldaketa sakonak behar ditugu eta gainera erabaki propioak hartu behar ditugu. Beste era batera esan da, laben ustez legegintzaldi hau ezberdina izan behar da. Gauzak horrela, legegintzaldi honetan borroka sindikala eta sozialak hainbat helburu izanen du. Soldata eta pentsio duinak lortzea, zerga politika berria ezartzea, finantziazio publikoa jasotzen duten eremuetan Nafarroako hitzarmenak ezartzea, zaintza sistema publiko komunitarioa sortzea, lan osasuna bermatzeko neurri eraginkorrak ezartzea, eta etxe bizitza eskubidea bermatzea bertzeak bertze. Eta Nafarroatik mugitu gabe polizia gehiagikerien eta eskuin muturraren biktimen erreparaziorako batzordeak elkarrizketekin jarraitzen du. Nafarroako gobernuak dagoeneko 15 txosten berri ditu. Horien artean Orbaitzetako Mikel Zabalza Guardia Zibilak eraia, Mikel Iribarren edota Iruñeko Donibane auzoko Angel Barruetaren kasuak. Leire Martinez. Nafarroako gobernua erreparazio batzordearekin batera eta ekainean hasitako elkarrizketekin jarraituz, polizia gehiegikerien eta eskuin muturreko biktimen txostenak aztertzen ari da. Nafarroako gobernuak dagoeneko 15 txosten berri du esku artean. Momentuz, erreparazio batzordeak esku artean ditu sona handiko kasuak, bertzeak bertze, Orbaitzetako Mikel Zabalza, Guardia Zibilak eraila, Mikel Iribarren edota Iruñeko Donibane auzoko Angel Berruetaren kasuak. Legeak etako biktimak dituzen diru partidak jasotzea du helburu. 500.000 eta 75.000 euro tartean dira diru laguntzak, kasuaren larritasunaren arabera. Osasunbideak ere laguntza psikologikoa eskainiko du, eta noski biktimeek etengabe eskatu dutena, instituzioen errekonozimendua. Orain arte, 38 tramitatu dituzten espedienteak, baina hilabeteak pasatu aintzin gehiago izanen omen dira. 50 bat familiek tramiteak hasi edota nahi adierazi dutela erranduan Oio kontseilariak irratik ate batean. Gainera, torturak jasan dituzten 300 bat lagun ere beren kasuak tramitatzeko asmoa adierazi dute. Mantxo bada ere, aintzineratu zoa beraz erreparazio batzordearen eskakizunak. Euskal Herria Bilduk kalera ateratzeko deia egin die herritarrei azaroaren 18irako Bilbon manifestazio nazionala egiteko momentua dela uste du koalizioko koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik Espainian eztabaida zentral bat abiatu delako. Jada lurraldetasunaren inguruan azaroaren 18irako Pedro Sánchezen gobernuat egongo da Madrilen ala hauteskundeak errepikatzeko dei bat. Hala ziurtatu du Otegik eta herritarrak kalera ateratzeko unea dela azaldu du arazo nazionalei irtenbide demokratikoa ematearen alde. Azken urteetan Euskal Herria Bilduk azaroaren 20ko inguruko data horretan manifestazio nazional bat burutu egiten du Bilboko kaleetan eta gaurko egunean ere bai argi ikusiz, oraindik gainera agian garrantzia handiagoa duela kaleak eta kaleetan egotea Euskal Herritarrei gonbidapen bat eginez kaleak bereak egiteko, datorren azaroaren 18an manifestazio nazional bat burutzea erabaki dugu gaurko mahai politiko honetan.
Gora gutarrak! Bere aldetik, EAJak iraieko azken igandean ospatuko du 47. alderdi eguna Forondan batzen gaituen eguna lelopean han aldarrikatuko dute. EAJ indartsua behar dela Eusko Alderdi Jeltzale batua ondo kokatua Euskadiko taula politikoan, baina baita estatuan eta Europan ere. Izan ere jeltzaleen iritziz garai politiko esanguratsuak dira. Gaur aurkeztute ekitaldia Mireia Zarate Euskadi buru batzarraren idazkariak eta Julen Antoniana Eriko kideak. Batzen gaituen eguna, azkenik garai politiko esanguratsuak bizi ditugulako. Azken hauteskundeetan ikusi izan dugun bezala. Epe laburrera, Madrilgo gobernua eratzeko negoziaketaz gain, legealdiaren amaiera ere izango dugu hemen, Euskadin. Datorren udaberrian euskal hauteskundeak izango baititugu. Jokoan egongo dira orduan, Euskadiren etorkizunerako eta euskal gizartearentzat benetan garrantzitsuak eta gure ongizaterako benetan esanguratsuak diren gauzak. Eta amaiera ona izan dadin Eusko Alderdi Jeltzalea indartsua behar da. Eusko Alderdi Jeltzalea batua, ondo kokatua Euskadiko taula politikoan, baina baita ere estatuan eta baita Europan ere. Igandearekin alkartasun eguna ospatu du EAK Urruñan zuzendaritza berriarekin mugarik gabeko alkartasuna lelopean zuzendaritza berria berresteko baliatu dute ekitaldia Eba Blanco idazkari nagusia buru dutela eta EAren tokia aldarrikatu dute Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bai koalizioen barruan. Horrez gain Aitor Esteban EAJko diputatuari zuzendu zitzaion Blanco eta azpimarratu zion ez dagoela Lizarra garazi oroitzapen txarra dela esatearekin. Adierazi zuenez, EAJaren irakurketa politiko horiek ez dira historiarekiko fidelak eta egungo jarrera zuritzeko baino ez dute balio. Gainera, EAko buruak EAJari leporatu zion Osakidetzaren gainbehera ezkutatu nahi izatea, baita ere, eskola garraioarekin eta ertzaintzaren gatazkarekin sortutako arazoa konpontzen ez jakitea. Adibide horiekin azaldu gure izan zuen EAJaren gobernantza ereduaren eta herritarren artean deskonexio argia dagoela. Aparte, Neko Andueza sozialistari galdetu zion, ea nork eman dion beto eskubidea hezkuntza legearekin. Eta gizarte arloko gaietara salto lerroburuetan aipatu legez, konponbidearen aldeko estrategia bat eskatu du Jaizkibel konpainiak Udane Arbeo. Aurtengo Hondarribiko alardea keinuen alardea izan da. Jaizkibel konpainiaren aldeko inoiz baino keinu gehiago izan dira. 1000 pertsona inguruk desfilatu dute Jaizkibelekin, eta kaleak ere desfile parekidaren aldeko keinuz eta txaloz beteta egon dira. Aurten gainera Gernikako arbolatik atera dira aurrenekoz, urteak zeramatzatenean handik abiatzeko eskatzen. Batzuek ekidin nahi dute elkarri babes adierazteko eta elkarrekin ospatzeko espazioak sortzea, baina argi dago Hondarribitar askoren nahia dela jaiak elkarrekin ospatzea. Ildo horretan aurten Hondarribiko udalak izan duen jarrera eskertu nahi izan dute. Udal gobernuko kidek eta alkateak harrera egin baitie lehenengoz, eta nabarmendu dute elkarbizitza espazio hori sortzea zailago izango litzatekeela udalak aurten egindako keinuengatik ez balitz. Hori bai Jaizkibelen naiz alarde baztertzailearen aldeko keinuak egitea ez zaien neutrala iruditzen. Hain justu alkateak bi desfilak agurtu zituen. Horren aurrean Hondarribiko udaltzein bestelako instituzioi eskatu diete konponbidearen aldeko estrategia argi bat adierazi dezatela hurrengo hilabeteetan. Era berean, alkateari eskatzen diogu elkarrizketa mahai bat bideratu dezala abendua baino lehen. Inongo betorik onartu gabe. Jaizkibelek esan du eragileren batek ez badu mahai horretan eseri nahi gainerakoak hasiko direla konponbidearen aldeko prozesuari forma ematen. Bestalde Hondarribia berdintasun hiria sarian izandako boikota salatu dute irmoki. Izan ere eragileren batek sarrera guztiak aurrez hartu zituen, aretoa hutsik uzteko asmoz. Dena ateak irekitza lortu eta kanpoan zegoen jendea sartu zen. Argi dago batzuek duten arazoa berdintasunarekin dela. Bai eta beste herri batzuetako alardeak bizi berritu eta eraberritzeko prozesuei ikusgarritasuna ematearekin ere. Horiek ala Jaizkibelek esan du herritar guztiek ospatuko duten alarde parekidari ateak zabaltzeko garaia badela.
Eta festez asteburuan jazotakoei erreparatuta, Arabako Errioxako Mahatx-bilketaren 28. festak milaka lagun bildu zituen igandean nabari da zen. Bisitariek 2023ko lehen muztioa dastatu ahal izan zuten ardoren sektorean sustatzeko egiten den jardunaldi honetan ikusi. Eguneko berriak ala gaurkoan Iñaki Antigüedad Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta hidrogeologian kateduna izan da gurean gaur magazineko elkarrizketatu nagusia eta egin diogun elkarrizketarekin utziko zaitu zeu jarraian uraren bueltakoak izpide ez galdu. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Iñaki Antigüedad, EHUko irakaslea eta hidrogeologian katedraduna. Eskerrik asko gurekin zitagatik. Bai, zoi ere, eskerrik asko. Bueno, ekaitzak eta zaparrada gogorrak izan dira berriro albiste gurean, ohikoak ez direnaz gainera garaiotan, ez da? Bueno, kliman ohikoa zer den ez dago garbi esaterik, ez? Nik uste dute aspaldian dago esan da jendeak normalean, batez ere kaletarrak gehiago, landatarra baino, badaukagula alako klimaren gainean alako oroimen oso mugatua, eta askotan pentsatzen dugu momentukoa dela importantena, ez? Baina datuak hortxe daude, eta atzera begira, nik esango nuke, ohikoak kakotxen artean esan da izan direla. Beste gauza da, orain arte gertatu dena ohikotzat hartuta, bataz beste horretatik eta aldentzen ari direla hainbat gertaera edo hainbat kontu, ez da? Errepentean hor aurten batez ere maiatzetik hasita izan ditugun alako txaparradak eta oso intensoak, gogoan daukat orain berakoa maiatzaren azkenean edo azken egun hauetan, txingorra tauta bestea eta ni arratiarra naiz familiaz eta goratzen naiz ume nintzela, itzelesko gertatu zirela nere, igorre, diman, txingorra. Beste gauza da, ez direla hain ohikoak izan, baina izan dira. Orduan inork ez zuen klima aldaketaren aipatzen. Orain aipatu beharra dago, ohizkotasun horretatik gehiago edo gutxiago alde egiten duten edo eskapatzen diren gertaera horiek, printzipioz eta finalez ere gero eta gehiago lotu behar dira klima aldaketarekin, ez da? Baina izan dira. Orduan horietaz azalatu beharko ginetek, ez da? Bitu, nik uste du klima aldaketak daukan ona da behartu egin gaituela, igual oraindik jende gehiago sartu beharko genuke tropel horretan ez, baina behartu egin gaituela nolabait hasten behintzat egiten gogoeta bat nola eta zergaitik eta zertarako ailegatu garen puntura. Azken finean, klima aldaketa, ni sekulan ezai gustatu kontzeptuari. Klima berez da aldakorra aurreko galderan esan dudan bezala. Beste kontu bada, azkeneko hainbat eta hainbat hamarkadetan badagoela aldaketa bat propioa sistemarena ez dena, baizik eta geu sortua. Horren, karo, azken egun hauetan, jartzen duzu albistegi bat eta batez ere azkeneko egunetan Libiakoa eta baina dago euri txaparra oso bortitzak, Bulgarian, Grezian izan dira, gero dago zutea, gero Marruekosekoa, hori da lurrikara, baina gauza bada kausa eta beste bada ondorioak eta ondorioz milaka persona hil eta horren dinozu
hemen, lehen esan dakoa hemen gertatzen ari dena ere, gero eta soratuago, erotuago omen da klima, bai, baina gero eta gehiago ari gara gu klima erotzen, ez? Horretik, ongietorria klima aldaketa horrek baldin eta gogoratzeko bada, gogoratzen badigu etengabe, hainbat gauza aldatu behar ditugula, baina serio. Geroa ezin da iraganean izan dena modu berekoa izan. Eta hor dago egin beharreko ziaboga bat baino gehiago eta importanteak, ez? Baina nik uste dut oso estudiatu gutxi egiten dugula eta ikasi gutxiago. Eta adibidez, Euskal Herriaren geografiak edo geologiak eragina du zaparrekin, uholdeekin? Begira, horre guk hainbat proiektutan eta lan egin dugu klimatologoekin, ez da? Gu hidrologoak ez gara klimatologoa, gu gara klimaren bezero. Gure lana, nire hidrologo modura hasten da, euri ura lurrera heltzen denean eta ikusten oso gertatzen denez. Baina hainbat proiektutan eurekin egon gara eta, karo, eure beti esaten dute, ez? Eske Euskal Herria orokortuz Bizkaiko golkoa, oso zaila da modelizatzen gerora begira. Zergaitik, guk hemen badaukagu alde batetik Atlantikoa, Kantauri aldea, eta bestetik Pirineoak. Orduan, karo, batek eta besteak eragiten dutena ez da ondo sartzen gaurko modeloetan. Hau da, badira beste leku batzutan, nolabait, kakotxen artean beti ere errezagoak direnak modelizatzen. Alde horretatik, Euskal Herritik atara barik ere, ez da berdin Bizkaia eta Gipuzkoa, edo Bidaso aldea Nafarroan, edo esate baterako Erriber aldea. Orduan, bakoitza baditu bere zer propioak, ez? Nolabait, fenomeno meteorologikoei begira, ez da? Orduan, egia da, batez ere, orain gauden lekuan, isuri alde honetan, Kantauri aldeko isuri aldean, gure geologiak eraginda, hauzkagu oso aran motzak eta malda handikoa. Orduan, horri gehitzen badiozu, halako txaparra da eurite oso euri jasagogorrak eta, guri tokatzen zaiguna, modu natural batean, lehendik ere, uholdeak dira. Baina, klima aldaketa hori kontutan hartuta, pentsatu behar dugu, nik esango nuke, orain arte ohiko hartu ez ditugun lehorteak, gerota ohikoagoak izango direla, eta inkluso, esango nukeni, kontu gehiago eskatuko dizkigutela lehorteek uholde baino. Lehorteak aipatu berri dituzu, nolakoa da lehorte aldien eta ur prezipitazioen arteko harremana? Printzipioz, uholde esaten dugun hori eta lehortea da ziklo hidrologikoaren muturbiak. Kasu batean oso denbora txikian, motzean eta itzelezko euri ur volumenak datoz, intensidade handia, orain koloretan ikasi dugu ipintzen, alertak eta bestea, eta beste muturrean da, lehortea. Lehortea definitzea ez da hain erresa, badagoz lehorte batzuk, esate baterako. Hainbat urtetan, buruan daukat oraini, tokatu zitzaidalako proiektu baten eta gai horri eutzi egin geniolako 2005ko udazkena lehorra izan zen eta baserritarrek eta abeltzainek eta kexu azaldu ziren, xukaten belarrik eta, baina hirietan ez zegoen arazorik. Zergatik, udaberrian eko euritsua izan zen, urtegiak beteta zeuden arazorik ez. Horren, ez da berdin sentitzen lehortea, hau da, ur falta edo eskazia hori etxeko iturrian, edota animaliak edo dauzkasunean edo ez dakiz edo orduan lehortearen kontzeptua, baina bada diferentzia importante bat. Uholdeak eta lehorteak. Uholdeak eta orain ez da orain dela 40 urteko, 83ko famatu haien kasua, 40 urtetan eta aurreikuspenetan teknologikoan asko egin da, eta orain ja esan egiten digute, bihar 9:00 uretara, espero dena, eta gero gehiago edo gutxiago, baina, ulertzen dut, esan egiten da, ez da. Baina lehortea ez da bat ere erresa, hilabeteak harinago, baina lehorteak ez zaitu harrapatzen momentuan euri jaza bortitz batek harrapatzen zaituen bezala. Hemen atzera egiten badugu, 88, 90 lehorte
mendeko lehorte ura, eta ez dakit asko ikasi genuen hartan, baina izan ziren hainbat hilabete eta dinzutean, euri gero eta gutxiago dago, eta horren normalean oso berandu hasten da, ja kasi, kanpaia jotzeko dagoen momentuan orduan hasten da askotan alternatiba bilatzen, ez? Hor nago pentsatzen, esate baterako Urdaibaikoa, pasaden urtekoa, oso udazken, eta udazken lehorrak izan direla, ez? Orduan badirudi batzutan, eurien esperoan, ari garela etorriko da, eta nik uste dut ez gaudela bate prestatuta lehortetarako, ez da? Eta lehorteak, uholdeak ez bezala, uholdeak harrapatzen ditu erreka inguruko, baina lehorteak espazioan dana hartzen du, eta denbora luzean, eta kalteak bestera bateko kalteak dira, ez dira hildakoak, baina bestera bateko, ez? Eta nik uste dut, oraindik ez dugu asumidu plangintzari begira, lehorteak ere hasi behar dira ganoraz, lehorte izelan aurregin ganoraz planifikatzen, eta hor ez da bakarri ura euki, da ur kultura eta zeten gara uraren konsumitzaile. Ez da berdi, nekazaritza, industria, eta hor gauza asko dagoz berpentsatzeko eta ekiteko, ez? Aipatu duzu, ez gaudela prest lehortarako. Eta izan lehortarako edo uholdetarako kalteak direla eta nola gutxitu daitezke edo ea gutxitu daitezke? Hombre, gutxitu ala beharrez. Hemen, euri txaparra daundirik ez badago, ez dago uholderik. Karo, baina uholdea gertatzen denean eta uholdeaz hitz egiten azten garenean, normalean zentratu egiten gara kaltetan. Eta zentratu egiten gara errekan, edo ibaian. Ibaia da, ibaiko urak dira ubidetik edo atara direnak eta kaltea sortu dutenak, eta dinzu, keto parau, kultura gehiago behar dugu. Ez dago erlazio zuzenik gauzaren larritasuna, hau da, euri jasa oso bortitzak eta ez dute zertan efektu edo kalte ekonomiko edo personena, izarrezanik ez, bera eman behar, eta behira, gaur irrati batean egon naiz eta jarri dute adibidea, ez da, eta da, orain dela hainbat urte, alako mainguru baten egon nintzen Margarita Martinekin. Margarita Martin da AEMETek, hau da, Agencia Estatal, Holanda, de Meteorologia, Igeldon daukan zentru historiko baten zuzendaria, ez? Bera bere garaian egin zuen azterketa bat Urumea ibaian. Ze Urumea da, guretzat Nerbio Ibaizabal dena, Bilbotik ikusita, Donostian eta, zer esanik ez, Urumea. Eta berak esaten zuen, berak orain dela, 15 bat urte edo egin zuen lana, eta seguru nago orain egitekotan argiago atarako zuela ondori hori. Berak esaten zuen, orain, uholdea gertatzen dira hemen, tarte honetan, orain dela 60 urte gertatzen ziren euriko puru erdiarekin. Esan nahi dut, orain euriko puru txikiagoa kalte gehiago. Horregatik erlazioa ez dena zuzena. Zergaitik, euria egiten duenean, eta jende askori kosta egiten zaio ulertzea, euria fuerte egiten duenean, ez duela bakarri fuerte egiten errekaren gainean, ibaiaren gainean, lurralde osoan egiten duela. Orduan, arazoa zein da, funtzean. Eta horri normalean ez zaio eusten. Takin izeze arazo dauzkagu horri eusteko, ez? Baina da, zergaitik orain txaparra daundiak direnetan, zergaitik hain harin, hain denbora motzean, hainbeste ur volumen bildu errekara. Ze, karo, gero berago erreka da, errekako ura. Eta horren jendea, erreka daukarazo. Baina ez da errekaren gainean egin duen euria. Da, zergaitik erreka horretara joa ailegatzen dira, hain harin, hainbeste ur volumen handi. Hori da arazoa. Beraz, Bilboko uholdeak, zelan ebitatu, gauza batzuk ezin dira, zelan gutxitu, zelan arildu kalteak, hasi begiratzen, hortik gora, ibai arro esaten den hori, erderazko kuenka fluvial, nik atekesi garaian ikasi nuen, eta gero normalean jendea ez dio kasu handirik egiten, planifikazioan ere, izan ere daukagun utzunerik handien esango nukeni, dala ez dugula lurraldea ikuspegi hidrologiko batetik planifikatzen. Basoa bera ez da planifikatzen, plantazioa baso landaketa zari naiz, ez da planteatu ere egiten uraren edo ur kontuetan horrek euki dezaken ondorioa. Eta, karo, gero euria datoz,
eta ez parkatu. Hau dana, zure etxea isorratu duena, hau ez zegoen odeietan, ura hartu eta... Orduen, hori lurralde ikuspegi hori uholdena, nik uste dut kosta egiten zaigo hainbat jenderi, orokorrean, horretik nire diot, kultura gutxiago daukagula askotan, lehortetan ura baino. Ura asko edo gitzi izatearen kezka da askotan, laborarien kezka bat. Osasuntxoa da Euskal Herriko uraren panorama, eta, zein da argazki orokorra edo? Kazetaritzatik erresa da esatea, zein da argazkia. Eta gau, erantzune igual ez da oso diplomatikoa, baina da, argazkitan uraren egoeraren osasun hori, itxaron zerrendak eta kontuan hartu gabez, argazki bat inondik inora ere ez dago. Dagoz, 200.000 edo milioi bat edo 11. Euskara nik uste dut 11 baino handiagorik ez dagoela. 11 argazki. Gauza bada nekazaritza. Eta gau, nekazaritzan hor badago, eta nik uste dut hori ere ez dela onio gure mailetara heldu, baina Europan esate baterako aspaldian ari dira kontuan hartzen 3 elementu giltzarri direnak gizarte edo jendarte baten nolabait osasunean, talde bezala, komunitate bezala, eta da ura, da nekazaritza, elikagaiak, eta energia. Eta hor dago alako trilogia moduko bat, ze ura eta energia oso lotuta daude, norabide bietan, eta berdin bi hoiek eta nekazaritza. Eta hemen, hartzen duzunean sosten bat edo beste urarena, normalian energia ez da sartzen, baina gu uraren zerean erreziboan eta pagatzen dugun parte importante bat energia da. Baina ez dugu lotzen uraren kontsumoa edo gastua eta energia. Eta zer esanik ez, ura eta nekazaritza, edo nekazaritza eta energia. Horren askotan, baserritarre baino nekazarie ja beste eskala bateko zea dutenek eta ja lehortea igartzen hasten denean, batzutan egiten duten galdera izaten da, ura behar dut, nondik? Eta hainozu, hori momentuko kontua bada, baina igual berandu da planteatzeko alternatiba. Baina egoera normaletan, ez ura onaino daukagunean edo dan hasiku dauenean, egoera normaletan pentsatu eta berpentsatu egin behar da, zelan egin aurre klima aldaketaren kontestu honetan, eta alabeharrez lehen esan bezala klima aldaketak eskatu ez, exigitu egiten dizkigun transizio nahi duzuna hoien eskeman, zelan planteatu behar diren politika eraginkorrak lurraldetik abiatuta, bai kasu batean eta bai bestean. Eta koiunturala ez dena baizik eta ikuspegi nolabait perspektiba zabal batetik, kontua ez da nondik hartuko dugu datozen eszenatoki lehorragoetan ura nekazaritzarako. Hori baino lehenago jakin behar da, eta ni nahi nuke jakin, eta askotan ez da erresa topatzea erantzuna, ez da du. Zer produzitzen dugun euskal lurraldetan eta nori begira produzitzen dugun. Ze, lehenguan irakurri nuen estatu mailan, balio dezake Nafarroan eta Araban ere, bataz beste, baina ez Bizkaia eta Gipuzkoa sarresanik ez, esaten zuten, Espainia mailan eta igual konsumitzen den ur guztiaren 80% pasatxo edo nekazaritzara doa. Beraz, nekazaritza mugarria da lehorteari begira. Baina diozu, bale, baina ur hori erabilita neko produkzio handia dago elikagaietan, bale, urrengo datua. Elikagai hoietatik eta zenbat eramaten dira Erte Europara. Hau da, ez da bakarri zenbat ur behar duzun ez dakizea produzitzeko, baizik eta gero nora doan hori. Horren hor, planteamentu bat egin beharko zen eta transizio bat alabeharrez eman behar da horretan, beti ere ura, energia eta nekazaritza kontutan hartuta transizio bat, esatezu. Ezin dugu produzitzen egon ur konsumo handiko elikagaiak, gero, euri asko daukate lekuetara saltzeko, merkatuak aginduta. Merkatuak aginduta ez gara zulotik atarako. Orduan, deno dakigu gure elikagaien kostu importantenetariko bat energetikoa da garraioa. Hartu dugu eskubide bezala, gozaltzea, ez dakin nondi datozen produktuetatik,
0 kilometroaren filosofia hori sakonagoa da hori baino, ez? Zan dute, berpentsatzeko dauzkagu hainbat kontu. Eta zuek lagundu behar duzu, eta? Eta zentzu horretan, zer relazio egiten duzu Euskal Herrian ura kudeatzeko moduaz? Hor ere argazki bat baino gehiago dago. Askotan esaten da, hemen badauzkagu hainbat partzuergo, ez? Eta badira ere partzuergotan sartuta ez dauden hainbat udalerri propio kudeatzen dutenak urak, eta handia gainera leku batzutan. Orduan, abia puntua, ez da argazki bakarra hor ere, ez? Gu esan nahi du, gu ikerketatik ere ari gara begiratzen, eta gu oso aldekoa gara, gerora begira ura estrategikoa, orain ere bada, baina gehiago izango da. Orduan, ezin da uraren ikuspegitik eta esan lasai, badauzkagu urtegi handiak Kasakriston eta handik ekarriko dugu ura, lasai. Teknologia eta inbertsio kontua da. Ez du berdin erantzungo Zadorra sistema, Bilbon egon da, ez du berdin erantzungo, edo ez du berdin erantzun pasaden urtean, beteta, neko beteta egon denean, edo 88-90ean arazoa Zadorran egon zen Bizkaitik ere, Bizkaitik ikusita ere. Eta herri txikiek ez zuten arazorik izan, euren kaptazioa zeuzkaten. Orain herri txikiek izan zuten batez ere Urdaibain arazoa. Orduan, bai egoera bat, bai bestea, bai tartekoak eta gero eta ohikoagoak izan daitezke gerora begira. Orduan, bada gauza bat importantea kudeaketa aldetik, kudeaketa aldetik. Eta da, zenbat eta kudeaketa etxetik gertuago egon, gertuago hasi, hain zuzen ere udaletatik, orduan eta orain esaten den bezala erresilienteago izango gara. Karo, baina gaur daukagun egoera zein da, oso egoera nolabait zurruna, daukagu piramide bat oso, piramide baino kasi da Pisako dorrea, hoi dira konsortzioak, danak ez dira berdinak ere, eta orduan nik uste dut horren aurrean pentsatuz geroa ezin dela iraganeko berdina izan kudeaketan ere ez, eta erresilientziaren izenean nik uste dut konsortzioek diren nolabaiteko zabalago edo estuago piramide horiek zabalduz joan behar direla zen. Eta Europatik dator hori ere esaten denean ur kontuetan ere, eta ez bakarri hor kontuetan, behar dela gobernantza berri bat, gobernantza maila anitzekoa. Eta nik uste dut herriek, udalerriek, eta batez ere eskualdeek, asko daukatela gerora begira errebindikatzeko eta esateko. Gu nahi dugu presente egon uraren kudeaketa. Hau da, zabaldu behetik zera. Gero noraino heldu? Ikusi behar da, lekua leku, baina behintzat errebindikatu uraren kontuetan ez gara konsumitzaile utz pagatzen duguna. Ura, edo energia, edo elikagaiak, horietan konsumitzailea baino gu izan behar gara, errebindikatu behar dugu, eskubide, giza eskubidea horren gaineko kontrol bat izateko. Gero beste gauza da, zelan kudeatu, baina argi utzita zein den piramidearen beko partea eta kontrolaren zera. Bestela, publikoaren izenean askotan gobernantza baino egiten da zer pribatu antzekoa. Eta urarekin, energiarekin eta elikagaiekin, triunbiratu edo trilogia horren elementuekin, hankasgora aldatu behar da gaur dauzkagun filosofia asko, ez da? Orduan, politika publikoei begira ezinbestekoa da gobernantza eredu berri horiek sortzea edo zuzentzea, ez da? Pentsatu, gu horretan ezin gara kexatu, estatuan eta egon zen batutan izaten dira alako olatuak, eta egon zen privatizazio olatu handi bat, eta udalerri asko, sartu ziren, ez? Hemen hegoaldean behintzat, nik okerrespanago lan ezaguna behintzat, eskala aldetik eta Gasteizen garai baten alderdi popularra zegoelan gobernuan, egon zen saiakera bat ere sartzeko privatizazio bide hortan Anbisa dela Arabako konsortzioa, ezta? Eta, neko zea egon zen, eta, hor automatikoan, ez? Baina, gure konsortzioak dana dira berez publiko. Ze dira udal batzarretan oinarritutako, ez? Zer eta udaletako agintaritzan oinarritutako piramidea edo.
Baina, karo, kontua da, zea azten zarenean, erreska egiten azten zarenean, berez, pribatu edo publiko itxura duen guztia, praktikan ez da hain publiko. Eta ikustea baino ez dago, berez, juridikoan antzeko ente diren partzuergoen artean, batzuk eta besteak ez daukate zerrikusia handirik, batez ere, azpi kontratazioetan. Orduan hor dago mundu bat, publiko eta pribatu batzutan izan daiteke abia puntu bat debate batean, baina ni publikoa naiz esateak ez du gauza handirik ezan nahi, gaur-gaurkoz. Ez bada, ez bazara azten kapaz-kapa ikusten. Eta nik uste dut hori, udalek exigitu behar dutela bestelako gobernantza. Baina bestelakoa, behetik hasita, eskualdetatik batez ere hasita, eta nolabaiteko implikazioa erabakietan. Naizta, denbora baten izango diren konsortzioak, igual bizitza osoa, baina gehiago zabaldu behetik, eta konpromiso gehiago hartu lokaletik, ez da? Bizitzaren zentroa ura da, eta krisi klimatikoaz hitz egiten dugunean, trantsizio ekosozialaz hitz egiten dugu, baina ez zaio bezain besteko garrantzia ematen urari, kontzientzia falta dugu gizartean uraren garrantziarekiko? Ikustea baino ez dago, ni askotan, azerratu, pasatu zaila denbora azarre egoteko ez da, baina batzutan lako minuta edo sentitzen naiz, ze, karo, hemen kristo guztiak esaten du, klima aldaketari aurre egiteko, transizioa, eta ez dakizu ondo transizioa zer den, ze zaila da, edo ezina batzutan ikustea, zeri egiten zaion uko, benetako transizio bat, zer da aldatu behar. Eta horren kontua zer abitu. Klima aldaketa kontuan badagoz parte bi. Txanpon bereko aldea, baina batzutan, gauza bada, klima aldaketari aurre egiteko arindu egin behar dugu. Eta hori da erderaz, inglesez mitigation, mitigazion, euskaraz arintze, hau da. Eta hortara datoz, zer guztiak eta gazen emisioak eta murrizteko, da karbonoa da horra ardatza. Zelan, murriztu, eta gainean erritmo handi baten, abiadura handiz, zera. Karo, baina gero badago beste bigarren kontzeptu bat, txanpon horreta, eta da, berez klima aldaketa martzan dago. Eta derrepentean bihar goizean danak ekologista bagina ere gizarte modura eta koherentziazko ekologismoa eta hainbat hamarkadaetan egongo gara sufritzen lehen diratorrena. Beraz, arintze horrek ez du balio datozen hamarkada gutxitan gertatuko dena eta, ez du balio, horretarako dago klima aldaketara egokitzea, adaptation edo. Hau da, bi kontzeptu dira lotuta, baina, orduan, zein da kontua? Kontua da, arintze horretan mundu osoak egin behar duela, da karbonoaren inguruan hartu behar dira erabakiak, erregaiako eta, azken finean mundu osoa, planeta honetako mundu guztia gaude lotuta atmosferatik. Baina egokitzea, eta hor dago askotan trampa edo utxunea, egokitu nork bere lurraldetik egokitu behar du. Eta lurraldea ez Euskal Herria diferentia, Euskal Herrian ez da berdin, Nafarroako herribera edo Nafarroako bidazoa. Orduan, egokitzea ezin da parametro beretan eman eta hemen. Eta zer esanik ez, Eskandinavian eta Euskal Herrian edo Mediterraneoan, ez? Eta egokitzearen ardatza da ura. Baina ura gixajoari esaio ematen behar besteko garrantzia ipinteko. Egokitze prozesuetan ura ardatz, arintze prozesuetan karbonoa. Politikak biak behar dituzte, urak eta karbonoak. Lotuta, elkar lotuta, eta oraindik asko daukagu egiteko. Denbora bari galitu gara Iñaki. Eskerrik asko Iñaki Antigüedad, EHUko irakaslea eta hidrogeologian katedraduna gurekin izateagatik eta beste bat arte. Eskerrak zui ere. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere badakizuen guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntuz atarian ondo izan eta bihar arte.